Kaixo, ongi etorri Urnietako Salesiar ikastetxera. Ongi etorri gure tailerretara, bai? Eta ongi etorri ere bai robotikako ziklora. Hemen ikastetxe honetan robotikako zikloa ikasi dezakezu eta bideo honen bitartez gure asmoa da robotikako zikloa nolakoa den eta nondikan nora dijoan ezagutarazi. Badakigu bideo batekin ez dela erarik hoberena hau erakusteko, baina, pixka batzuek ikusteko ze nolakoa izan daiteke ziklo hau, guantxe erakutsingo dizuegu. Badakigu hoberena dela unea etortzea eta ikustea, eta horretara ere gonbidatzen dizugu, nahi dezunean, egoera berezi hau pasatzen denean, gure ikastetxea etorri eta gure tailerrak ezagutu. Goazen ikustea robotikako zikloa nolakoa da. Ongi etorri ikastetxeko elektrizitate tailerrera. Hemen robotika eta automatizazio arloak ikasiko dituzu. Ikusten duzun lekuan, hidraulika, pneumatika, seinaleak ematen dizkiguten sensoreak eta motoreak kontrolatzen eta seinaleak jasotzen dituzten automatak landuko dituzu. Sistema elektriko eta automatizatuen zikloa zure etorkizunerako oso egokia da, dituen lan eskaintza anitzarengatik. Izan ere, edozein fabrikazioan beti zati elektrikoa dago, bere ordenagailu, robot eta automatekin. Gurekin, robotika eta automatizazioaren instalazioa, diseinua, garapena eta mantenua egiten ikasiko duzue. Adibidez, igogailuen mantenua egiten jakingo duzu, edota tailer txiki eta handietan fabrikazio prozesuak aurrera eramateko gai izango zara. Robotizazioa lanpostuen suntsiketa dakarrela diote, baina egia izan arren lanpostu desberdin asko sortzen ari dira. Aldaketa honetan robotika zikloaren ikasketak daude. Izan ere, lanpostu berri horiek betetzeko langileak batipat ziklo honetatik aterako dira. Hemen ikasiko bai dituzu instalazio berrietara moldatzeko programazioak, instalazioak eta mantenuak. Ikasketa giro aparta daukagu ikastetxean, baikortasunez beterik. Gure nahia, zure gaitasunak giro positiboan garatzea da. Errespetua gure lan oinarria da, errespetatzea eta errespetua izateko. Ez dago Gipuzkoan elektrizitatearen arloan gure ikastetxe parekorik. Erdi mailako ziklo elektrikoa daukagu, baita elektrizitate espezializazioko goi mailako 2 ziklo, robotika eta sistema elektrotekniko eta automatizatuak. Esan daiteke elektrizitatean aditua garela. Etorri gure ikastetxea ezagutzera. Bertara azaldu, ala honen konektatu. Gure aukera ezagutu gabe, ez hartu erabakirik. Eskerrik asko.